mungialderaino gerturatuko gara, izan ere familia bereko hainbat kidek gaixotasun arraro bat dute. Koroideremia izena du gaixotasun horrek eta pairatzen dituzten itxu gelditzen dira. Lierni, arratsaldeon, familiak elkartea ere sortu dute gaixotasun bera duten lagunak bide batez ezagutzeko eta diru laguntzak lortzeko. Bai, Holanda, alkartea sortu genuen, hiru helburukin, bat, ba, ja, estatu mailan egon daitezken familiak aurkitu, ikerlariekin ba, zuzenean informazioa jasan, eta jaso, eta gero ikerketarako ba, diru laguntza biltzea. Hori da gure elkartaren helburua. Esan behar dugu, lehen ere esan dugu Olea Elgezabal, familia bereko boskidek, hemen txelauak eta falta den alabak ere gaixotasuna pairatzen dutela. Hori bai, garatu, mutilek bakarri garatzen duten gaixotasuna da, kuriosoa da ez da? Bai, bueno, gaixotasuna da, esaten dena, sexuari itzatitako gaixotasun bat ez, hau da, isa kromosoman joaten da, emakumeek isa kromosoma bi dituztenez, ba, naiz eta bat eduki esango duke kaltetua, ba, beste ondo daukate eta orduan eurek ez dute gaixotasune garatzen, baina gizonezkoak bakarrik isa bat daukagunez, ba, bera kaltetua izan ezkero, ba, gaixotasuna garatu egiten dugu. Hereditarioa da gaixotasuna? Bai, hereditarioa da, bai. Zuek nola konturatu zineten, zuen seme alabek, gaixotasuna uztutela? Bueno, ba, Ibonekin joan ginen oftalmologaren gana, okulistaren gana, ba, begietako errebizioa egiten, eta konturatu ziren, ba, begiko erretinan orban batzuk zituela. Orduan esan ziguten, hemen zerbait ez doa ondo, etorri seme alaba guztiekin, eta, bueno, ba, ikusi gendun, hiru mutilak, eta bai neskatoa ere, ba, danak zeudela batzuk ziren gaixotasuna zeukatenak eta beste ere eramailea zela. Oso gutxi daude alere ez da? Bai, oso gutxi daude. 250.000 pertsonatik bat edo. Beraz, Euskal Herri guztikoak nik uste gure familian gaudela gutxi gora bera. Eta nola daramate familiokoek galdetuko diegu gaixotasuna zuek nola daramazue? Ba, berez normal, egunero ba, euskitzeko antejuek erabili eta hori garrantzitsua, ez da, betaurrekoak erabiltzea argiak minez egiteko, ez da? Bai, euskiteko tarnokak erabili eta, ba, ja normali bedi. Lierni, ez dakiten zuten duzun. Bai, esan zara. Komentatu duzu Espainiar estatuan gainera oso kasu gutxi dagoela, baina tratamenduari buruz zer gehiago jakin dezakegu? Bai, gutxi gora bera, 17 kasu edo ezagutzen dituzte, baina Franek lehen esatez dira moduan 50 bat edo egon beharko lukete, ba, estadistiken arabera, eta tratamenduari, sendabideari dagokionez, zerbait baduzute, ala ez? Bueno, bai, daukegun aukera bakarra da gene terapia bat. Hau da, falta zaigun genea begian berriz jarri, eta hasi daitela bere lana egiten, ba, zelula horiek hil ez daitezen. Orduen, terapia hori, ba, Montpellierreko Inserme Institutoan egin dute in vitro, eta ikusten da in vitro funtzionatu egiten dula. Beraz, teknikoki aukera bat daukagu, aukera horreri heldu diogu gorputz eta arima, eta orain ari gara, ba, ikerlari horiek garatu ezaten toksizidadeko azken froga guzti horiek, azkenengo bi hiru urtetan, ba, dirua biltzen eta ikerketarako horixe, geure laguntasun guztia ematen. Ba, laguntasun hori emateko hain zuzen ere bihar eguerdian, Aulestin Bazkaria egingo dute, eskerrik asko familia, eta gerturatu, gerturatu zaitezte, ba, bueno, kausa on baterako laguntzen ariko baitzarete. Eta horbean ikusten duzu web horri bat ere badagoela, bertan sartu eta kontu korrotean, zuen laguntzatxoa emanezkero, jakintzazue, ba, bueno, familia honi lagunduko diezuela, eta itxutasun hori, ba, bueno, geratu egingo litzatekeela, eh?